Zeanuriko udala ueman sartzeko erabakia eta egungoaren estatutuak onartzearen aldeko botoak, kontrako botorik ez da, beraz. Zeanuri bere garaian ueman sartute egon zan, eta, atera zan uematik, eta, guk oin udal gobernuen gauzela, pentsetan dugu erabaki importanti bat dala eta gauza hon bat dala herrireko ueman sartzea. Naite Zeanuri arnazgune bat dan, ikusi dugu azken urtetako tendentzia izin dala, erabilera nahikotxo bajatu dala, eta hori zinalda arrazoietariko bat sartzearen aldekoak garela eta euskerari hori bultzada emoteko, bai. Guk argi eukin dugu gureko gonkela izitea erabaki bete bai gobernuen eta oposizioan dauen taldeagaz adostutakoa, eta gureko gonke batera joatea honetan, lanitea batera, eta hori dala eta bebai, bi ordezkari eukingo dugu gueman, bata EH Bilduko ordezkari bat, izango dana Maider, eta EAJ-PNV-ko beste ordezkari bat, kasu honetan Eider, eta hori gureko gonke bi alderdi bietako ordezkarik egotea, eta hori da erabaki dugune gaur plenoan.